Kaixo, Gasteizeko Mendizabal Institutuko ikasle eta irakasleak gara, eta umearen mugimendua estimulatzeko ariketa batzuk proposatuko dizkizuegu. 0-tik 3 urteko haurraren mugimen estimulaziorako proposamena da hau. Bai mugimen xehea eta bai mugimen larria lantzeko. Ariketak 5 adin tarteetan banatzen dira. 0-6 hilabete, mugimendu xehea. 0-6 hilabete, mugimendu larria. 6-12 hilabete, mugimendu xehea. 6-12 hilabete, mugimendu larria. 12-18 hilabete, mugimendu xehea. 12-18 hilabete, mugimendu larria. 18-24 hilabete, mugimendu xehea. 18-24 hilabete, mugimendu larria. 24-26 hilabete, mugimendu xehea. 24-26 hilabete, mugimendu larria. 0-6 hilabete, mugimendu xehea. 0-6 hilabete, mugimendu larria. 6-12 hilabete, mugimendu xehea. 6-12 hilabete, mugimendu larria. 12-18 hilabete, mugimendu xehea. 12-18 hilabete, mugimendu larria. 18-24 hilabete, mugimendu xehea. 18-24 hilabete, mugimendu larria. 24-26 hilabete, mugimendu xehea. 24-26 hilabete, mugimendu larria.